Kaixo, Josean. Arratsaldeon, Josean. Arratsaldeon. Eseri lasai. Ze dotore etorri zera, Josean? Behar da, telebistara etortzea, ez da? Bai, ez da? Ez gara, egunero etortzen. Josean, ongi etorri. Mila esker. Musikaria, soinu jonlea, besteak beste, ekoizlea, artista ere esango dugu, eta biduazueken errepikatzailea. Ez da lehenbiziko aldia? Erderaz nola esaten da, que prueba repite. Lema hori ere itzuli beharko dugu. Leku askotan irakurri dugu hiperaktiboa zarela. Hola, hiperaktibo hitza topatu dugu zu definitzeko. Zergatik da hori? Hori sena izango da, ez da? Berez etortzen den gauza, batzuk izaten dira, jende lasaiak eta geldoak, eta ni egila da, ez naizela hola geldik egoteko hoietako bat. Aurrekoan Xabier Leteri buruz hitz egitera etorri zinen, Josean, eta gaur ere noski Xabier Leteri buruz arituko zara. Kasu honetan, bihar Kursalen estreinatuko duzun, zure ekitaldi berri horri buruz, ezta? Esia urraturik. Esia urraturik da izenburua. Azkeneko urtetan idatzi dudan oratorio sinfoniko koralaren izenburua da. Eta nola bat esateko promesa bat izan duzan. Xabier hiltzanean egin nuen promesa, berai eskartza moduan egindako lana izan du da. Hil aurretik aritu ginen, hortaz hitz egiten, proiektu asko gelditu ziren Xabierren bizitzan bukatu gabe eta egin gabe. Bere energia falta eta bere gaitza zela eta gauza asko gelditu ziren hor bukatu gabe. Eta horietako bat izan duzan bere musika pixkat unibertso sinfonikora ekartzea, ez da? Donostiako musika 15 aldiak egin zuen olako saiakera bat, garai hartan Benitok euki zuen arrakasta eta haren itzalean hauen sinfonikoa izan duzala eta Xabierrekin ere ondu zen saiakera bat. 80. hamarkadaren bukaeran izan duzan hau, baina hortxe gelditu zen. Eta Xabierrek beste askotan esaten zuen bezala, ni hiltzian egingo dezue hori ere. Eta hortan gaude. Eta hau izan omen da, edo hau omen da zure bizitzako proiektua, ez da? Bai, hori nik esan dut, noizbatxe eta egia da. Egia da, bai badaukat sensazio hori, bizitza osoa prestatzen aritu naizela hau egiteko eta momentu honetarako. Baduk olako sensazio bat, eta nik uste bilarnetzat izango dela nire bizitzako egunik zoriontsuena esango nuke, ez dakit nolateako dan, baina ja oneraino iritsi izana, eta egoera berezi hontan ere aukera hori eukitzea, nik uste nun batetik ere badatorrela, indar berezi bat guzti hau aurrera eramateko. Gaur betetzen dira 10 urte, Xabier hiltzelaik, eta dena horrela zegoen aurre ikusia, euskeraren eguna, Xabierren urte hurrena, eta horrela zegoen eguna markatua, aspalditik, COVID-aren egoera aurretik, bai, desente aurreago, eta bada, pixka bat ere, histori bat ere kontatzekoa, nola iritsi garen oneraino. Zuk, Josean, biharretzo kordiona jo beharrez? Zuk imertzeo, zu zara kompositorea o dauden antolatu duna? Egilea, baina gehiena gustatzen zait Elizegik kordiona aipatzea. Kordiona, gugo izutan kordiona, esaten dio. Maialenek esku soinua esan dut, egia da, hitz asko ditugula gure instrumentoari deitzeko, ez da? Esku soinua, filarmonika, akordeoia, Enrique Zelaiak, napartarrak ere, nafarrak horrela esan zuen, akordeoia eta akordeoilaria eta akordeoilarismoa, eta gustatzen zait Enriken zea, baino politia izatekotan goizutarra da, kordiona. Ikordun bihar ez du kordiona jo behar. Ez diat kordioni joko, egilea izanik horrela erabako badago, kordiona, oratorioan badago, akordeoi parte bat izango da, bihar Iñaki Diegez Irundarra izango da, baina nahi egun horrela ere pentsatuen. Egun hortan pixka bat dastatzea eta badakit unkituko naizela eta nuen nahi badazpare instrumento bat jotzen aritzea biharko egunerakin, ze ez dakit kapaza izango nintzen ere. Xabier Lete omenduko duzue, bere heriotzaren 10. urte hurrenaren biharamunean. Kontatuko diguzu pixkatxo bat zer ikusiko dugun, zer entzungo dugun bihar? Nola bat esateko obra hau egitea
bururatu zitzaidanean, pentsatu behar nuen Xabierren muina edo esentzia nola batxe musika klasikora ekartzea, eta bueno, zaila ezinezkoa da ekarpen integral bat ekartzea, ez da, Xabierren obra guztia ekartzea, orduan, fokoa edo jarri behar nuen Xabierren arlo batean, eta pixka bat nik gehiago ezautu dudana, eta Xabierren azkeneko urtetan eukizuen pixka bat eta arlo espirituala esango genuke, eta hortan jarri den nire fokoa. Orduan, alde hori gehiago entzun eta ikusiko da. Kontuan hartu, oratorio batek, oratorio ez liturgikoa, oratorio hitzak badirudi pixka bat beldurra matei digu, elizegi badirudi ja... Ematen du, barkatu etxapa bat izango dela, kriston rolloa, ez demora guztian hitz egiten, baina hortartean musika izango da, pentsatzen dut. Oratorioa da genero musikala bat, sinfonia bezala, edo kantata bat bezala, edo meza, edo rekien bat. Egia da beti duela olako alde espirituala, eta oratorio ez liturgikoak asko egin dira historian zehar eta azkeneko urteetan. Carmina Buranare hainbeste gustatzen zaiguna oratorioa da eta ez liturgikoa, naiz eta latinez. Esan nahi dut gaia sozialak ere egiten dira. Paul McCartney musikariak Liverpooleko oratorio egin zuen eta gai sozialak dira. Euskal Herrin badugu oratorio motako zehatxo bat, eta da pastorala, azkenean ez da, pastorala, gertatzen da pastoralan taldea ez dela sinfonikoa, baizik eta modu herrikoian egiten dela, baina azkenian berdintsua da. Pentsatu dago zagun zerbait berdintsua dela, gai sozial bat edo pertsonai bat, eta haren historiarekin egiten dela olako obra musikala. Xabier egingo duzuen pastoral horretan, Xabierren hitzak izango dira ikuskizunean? Bai, guztiz, biztan da, 100% Xabierren hitzak dira, nik hitz horiek hautatu ditut, bere poema eta kantuetatik, hautatu ditut testuak, eta testu horiekin egin dut obra bat, eta obra horrek 13 parte ditu. 13 parte independienteak, ez dute erlaziorik bata bestearekin, eta hitzak du garrantzia gehien. Musika bigarrengo planoan dago, naiz eta musika asko dago, eta musikari asko egongo da, baina dena guztia da hitzaren menpe. Eta hori, zuretzat ez da presio handia izan, zeren lehen esan duzu, Xabierrek bere buruan bazuela, horrelako zerbait egitea, eta zuk zure esku hartu duzu lan hori, ikusi genuen, bere egunean ekarri zenuen liburu edo kuaderno handi hori, zara urduri jarri hau egiterakoa? Presioa izugarri izan du da, ze leno aipatu dut, hau olako promesa bat izan duzela, eta behin eta pertsona batek promesa bat egiten duenean, zerbait zaila izan behar du, ez da, kasik zea izaten da bezala, zerbait zaila, erronka bat, penitentzia esan nahi nuen, eta ez zitzaidan tortzen, penitentzi moduko bat, orduan, promesa egin nuen, eta zerbait zaila izan behar zuen, zergatik zaila, ze lehenengo obra da, nik nire ikasketak klasikoak dira, konservatorioan eginak, duela 35 urte bukatu nutuen, baina geroztik ez nuen zerbait arlo horretan egin. Beraz, lehenengo aldia da, eta niretzat presio hoxe zan. Ez nakin, kapaza izango nintzen horrelako zerbait egiteko, burutzeko. Orduan, egin dut. Bigarrengo partea da, jendeari gustatuko zaion edo ez, baina ez dago nire esku. Gu bagenekien kapaza zinela. Bai, noski. Bihar Donostian Xabier Leteren memorian, esia urraturik, saioa, saio bikoitza izango da biharkoa, baina gehiago egingo duzu, aurrera izango da berriz ikusteko aukerarik? Bai, esfortzua handia izan du da, guzti hau artikulatzeko, pentsazazue, orkesta sinfoniko bat egongo da, Juanjo Okonen gidaritzapean, Landar Baso abes batza, betiko bere entusiasmoa, kalitatea eta konpromezuarekin, bakarlariak izango dira, Miren Urbieta Vega, Beñat Egiarte, umeen abes batza ere horrengo da, kontari, Ane Barron bakarlaria, orduan egoerak uzten diguen neurri eta arauen barru, baino 80 pertsona izango dira holtza gainean. Orduan behin esfortzu hau egin eta gero, errepikatzea tokatzen zen, eta hurrengo astean abenduaren 13an Getxon izango gea, Getxoko musika barrin,
abenduaren 26ean Gasteizko printzipal antzokian, eta urtarrilaren 9ean momentuz azkena Bilboko Euskalduna jauregia. Euskaldunan, beraz, hortxe datak. Bai? Abenduak 13 getxon, Gasteizen abenduak 26ean, Euskaldunan urtarrilak 9ean, eta bihar 2 aldiz kursalen. Hemen 2 galdera nituen zuretzat jendeak bidalitakoak, bat oraintxe erantzun dugu, ea noiz eta nun ikusi genezaken, eta beste asko gustatu zait. Eta besteak dio, Letek kontzertu baten aurretik, Josearen txeatzen ari zela, esan omen zion edo esan omen zizun, ez duk pentsatuko gero horrela jotzerik ala? Hori egia da? Letek bazituen olako gauzak. Beti gustatzen zitzaion gauzak baju-bajuan baino ahots bizien egitea. Esan ez bezala, hemen ni naiz nagusi, ez da? Eta goatzen dut oso ondo eguna. Abenduaren 2 zan. Mikel Laboa hiltzen urrengo egunean, eta Iruñan ginean, eta kriston hotza egiten zuen, hotza, elurra egin zuen egun hartan, eta justo berotzen nahi nitzan, eta beroketan nahi nitzala, egin nuen fallon bat, edo, pixka bat, baino berotzen nahi nitzan. Propio, Josean. Horrela jo biharralde gero, eta, bueno, oso exigentea zan, orduan, beroketak ere izan behar zuten perfektoak. Ari gara hitz egiten biharko emankizunaz, bihar 2 aldiz pasatuko duzuen hori kursalen. Atzo beste aurrestreinaldi bat ere izan zen, aurrestreinaldi handi bat Leterekin lotutakoa, hau ere atzo izan zen, Ni naiz Lete dokumentalaren estreinaldia. Ikusi zenuen, aukera izan zenuen ikusteko? Bai, Bilbon izan nintzen, estreinaldiko pase horretan, eta benetan ederra iruditu zitzaidan, eta zuzendariari 2 gauza esan izkion, bat egin nituela 2 gauza, negarra eta farrea. Biak egin nituela dokumentalean, eta hori zala Xabierren izatea, osea, humorea eta ironia, farra egin nuen, eta unkitu nintzen, eta negarrere egin nuen, eta zerbait esatekotan oso sinesgarria irute zait, eta ederra benetan, izugarria. Osea, gomendatzen dut, bereziki, igande honetan, telebistan gauean, gaueko 10:04 izango da pasea. Baten? ETB baten, bai. Zure ustez ondo jasotzen da bertan, bera izan zena. Bai. Askotan iruditzen zaigu zaila dala ordu betean edukia eta mamia sartzea, baina uste dut oso ondo dagoela orekatua eta musikak eta hitzak eta xapo esaten da. Esan ari zara ikusgarria dela eta ikusteko modukoa eta gomendatzen ari zara. Esan duzu, etzi igandez abenduaren 6an ETB baten izango da estreinaldia, gaueko 10:04 aipatu zuen, 10:30 jartzen du horrelako zerbait. Ni naiz Lete eta guk aurrerapen txiki bat dugu. Xabier Lete, sentiberatasuna, talentu erraldoia eta betirako eskerrona da. Ni naiz ostorik gabe gelditzen ari den. Umetatik babestu izan naiz Xabier Leteren poema eta abestietan. Nire umezaroko soinu banda izan zen, eta nire bizitzan zehar bide lagun garrantzitsu bat. Xabierren udaberria nik uste beha loratu zeneko garaia zela. Eta beak oso gaztetatik antzun apuntiak bere idatziak beti izaten zituen, bere kuadernotxoakin beti biltzen zan. Eta hori nire iritziz izan duzen mintegi bat, bere azilak jasotzeko mintegi bat. Esango nuke presondegi batian jaio zela. Eta esango izkitzut, gutxinez 3 horma presondegi horrenak, ez? Bata zan zalantzai gabe diktadura frankista. Erligioa zan beste horma bat. 3. horma, bazan gizartea, euskal gizartea. Xabierrek bazuen alderdi oso farregarria eta oso umore honekoa. Baina hala ere, frakasoi gaundina, exitua lortzian ere azkenian batek nahi duena lortu duela, antxe gehatzen dela batekin kitxo bizi guztirako. Herri literaturarekiko harremana, Letek herri mailan jasotzen duela esan daiteke orokorrean. Baina, esango genuke, esperientzia hori jantzi egiten duela lekuonatarrekin hartu emanean. Haren etxera sartzen hasi zenean, uste dut aurkitu zuela Joan Marirengan bere arimaren kideko bat. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak.
Era hortan iraungo duten zuaitz ardazka gazteak. Hirugarrena opari bat duk, ze hau gero iketxera eraman behar duk. Eta duk Xabierrekin argazkitxo bat hemen. Xabierri buruz hitz egin dugu, ezta? Eta zapela ere atera dugularik. Xabierrek ez altzean niri esaten askotan bere musikari kutxun eta maite izatea zen bere txoferra ere baintzela. Zapelakiko txoferra. Goiko txoferra. Goiko txoferra. Eta egun hortan bereziki hori Bilbon izan duzan Bilboko Arriagan gaude hortxe. Xabier oso koketoa zen, gustatzen zitzaion beti eta, bueno, bere gauzak eta besteak ere jarria ondo eta hementxe jarriko dio argazkia eta agintzea gustatzen zitzaion, koketoa zen, eta egun hartan Bilbora gindoa zen, eta nere txoferra ez aztu, nere musikaria, baino lehenik nere txoferra. Eta egun hartan goatzen naiz, nondik sartu behar diau Bilbora, eta nondik sartu behar diau bat, eta nondik sartuko gaituk, eta Begoñatik, eta Begoña, baino noiztik ezaiz Bilbora etorri, eta urtiak, eta ordun lehenengo aldiz sartu ginen Artxandako tuneletik, eta Guggenheima ikusi zuen lehenengo aldiz, eta eguna ederra pasa genuen, eta kontentu zeuen egun hortan Bilboko saiakera, eta jendearen maitasun adierazpenarekin, bazuen beti horrelako kezka eta Bilboko egun hori oso seinalatu da dut ikusten zaite. Nere Ireifarra zoriontsua nintzen arekin pasatzen nituen segundo bakoitza hori egia da. Noiz izan zen azkeneko musika elkarrekin jotzen duten aldia? Azkeneko saioa oso markatuta daukaguz Ataunen izan duzan. 2010ko maiatzean, eta gure lagun dugun Javier Rimaz Ataundarrei egindako omenaldi bat izan duzan, eta han bildu ginen Ataungo taldetxo bat, gaur egun oraindik WhatsAppean eta talde bat dugu, eta talde horren izena da Ataundik Leternitatera. Hori da izena, eta gaur goizean ere partekatu deu, nola ez, gaurko egunarekin bereziki Javierren poema bat, eta hoxe izan duzan, azkeneko eguna Javier oso ja gaixo eta nekatua zen, baina egun hartan bereziki omenaldi hori egin nahi zuen gure lagun Javierrei. Ondo, akorde politak ekarri dituzu gaur ere, Mikel? Opari ere, bai. Opari ere, bai. Bai, hori ez du askotan egiten, ez zara kexatuko. Opari eta guzti joango zara gaur. Joxan eta biok aurreko bizitzatik gara lagun. Pasaden mendetik ezautzen dugu elkar eta estipatu dago Mikel, benetan. Lehen Maialenek aipatu du hiperaktibitatearena, beraz argi dago zertzara, geldirik egoten ez dakien horietakoa, Joxan? Bai, gero gorputzak pasatzen du, bere faktura, Bai. Beldurrez nago, guztia buketzen danean, Gabonetako oporretan beste konfinamentu bat ondo etorriko zait neri, beste 3-4 aste guztionetaz adinare aurrea dijoa. Gaztetan erresa da esatea, hiperaktiboa naiz eta baino, edadea aurrera dijoan neurrian ere gorputzak jartzen gaitu neurria, ez da? Aipatu duzu gaztetan esaten zela, zuk badakigu ibilbide oparoa duzula, musikari gisa, eta esaten da musikari batentzat edo artista batentzat zailena mantentzea dela, ezta? Baina hastea bera ere eta norbere txokoa egitea, ez da erraxa izango. Zuk nola egin zenuen zure txokoa musikaren munduan? Leheno aipatu dut, letek beka ukatu eta hemen gelditu nintzen. Eta, izan duzan, garai hartan, eta aipatzen dut gutxi gora bera, 87. urtea dorrela, pixkat musika bazan futbola bezala, ezta? Hor zeuden ekipoak eta fitxajeak, eta zu batekin hasten zinen musikari, baina gero pasatzen zinen beste kantari batekin, nik hasierak lehenengoa gogoan dut, Anjedu aldekin, nola hasi nintzen, 87an, arek errobi bukatu eta kelarri bukatu, eta seitun taldea osatuzun, eta arekin hasi nintzen, oso gazterik. Eta gero Txomin Artolakin hasi nintzen, eta handik pasa nintzen, eta gero ja Imanolekin, eta gero Xabierrekin, eta Laboakin ere egin nintzen, zan pixka bat futbolista bezala, lizegi.
Eta gogoa huan, honekin jotzeit, baino bestearekin joko nik eglaz. Niretzat egia da bidea zorionez, bidea zabala izan duzan, aukera izan asko izan itun, eta oso gazte hasi nintzalari gainera beti gaztea, osea, el txabal, beti pixka bat, López Ufarte bezala, el txabal nintzen gaztea, eta derrepentean, egun batetik bestera, zartu inaiz. Ez dakit noiz pasadan hori, baino pasadira 35 urte, eta derrepente el txabal gehiago ja ez naiz, guan ja veteranoa naiz. Eta zeinekin falta zaik jokatzea? Fitxajea, zeinekin falta zaik? Oa metxa bat baldakak, honekin falta zaik, honekin guztora ingo nik ega? Kolaborazio bat, o zerbait berarekin lana, do? Bueno, hori baino gehiago faltan botatzen ditut, segia da, bueno, zoritxarrez ez dut esan behar, ezautu ditut, pentsa, aipatu ditut Labo, aipatu ditut Imanol, aipatu dut Xavier, joan zaizkit, asko joan nintzaizkit, eta batetik tristura daukazula pentsatu daiteke, baina bestetik eskertza bizitzari, eskertza nik hauek ezautzeko para daukidut, eta zortea, eta ordun, bai bilakatzen zea, nire ibilbideari begiratu ez pixka bat, nostalgian erortzea erreza da, eta horregatik iristen zaigu beste aukera, omenaldik eta rebaibolak eta pixka bat, bukle horretatik ere atera behar de, baina pentsa gaur egun handikan Pako Ibañezekin aritzen naiz, arek 86 urte kumplitu ditu, eta horrelako espezialista egin naiz pixka bat, Hori hona du, beti horrela ikasten da. Izen asko aipatu dituzu, gehiago ere, bide lagun asko aipatu dituzu, Alboka, Mikelek aipatu duen Alboka tarrak ere bai, Beltran ere bai. Zure ingurukoek garrantzia handi izan dute zure bizitzan? Bai, noski, eta leheno aipatu dut, 17 urtekin bukatu nituen ikasketa, goi mailako ikasketa, pentsazazu, 17 urtekin ze kapazidadea daukazun gauza asko irensteko gutxi, jarraitu behar dezu ikasten, eta sensazioa hori da. Jende guzti honi esker ikasten jarraitu dudala, eta handik hortan nabilela, egunero zerbait ikasten da, eta hori garrantzitsua da. Autodidaktismoa baldin bada ere, baino bestei esker ikastea. Eta oraindik egingo dizut galdera gaiztoa, zuk zer nahiago duzu, lagunduta edo bakarrik? Ara. Bitatik izango da pixkatagian? Bueno, bakarrik bizitzen ikasi behar da. Hori esaten digute espezialistak eta konsellere guztiak. Xabierrek ere hoxe esaten zin. Kastak bakarrik egoten, Eta musikan ere egia da horrela suertatzen da. Bada esaldi bat, eta uste dut Duke Ellington, jazz piano jolearena dela, musikan kombinazio edo zea perfektoa dala 50% erdia bakoitzarentzat jotzea eta beste 50% publikoarentzat. Oreka hori pixka bat alde batera edo bestera erortzen danean, fallo. Orduan behar dela beti oreka horri. Bai, Mikel? Ez beti publikoarengan pentsatzea, ez dena publikoarengan, orduan... Eta ez dena norberean. Eta ez norberantzat. Oreka hori mantendu behar dela. Orduan, 50% bakarrik aritzea ondo dau, eta beste erditan norbaitekin, eta zer plazerra handiagoa baino, musika beste norbaitekin egitea. Bai, gu gaurkoa hobeto orekatzeko entzun dezagun Xabier Lete pixka bat, ezta? Ikus dezagun Xabier Leteren hainbatetako beste kantu zoragarri eta ezagun bat Xalba Horren eriotzean. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoek, sentimentuzko bertsoek antzaldatzen zutena. Plazetako kantari,
bakardadez josia. Itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia, ikasia. Nunago zer larretan ure peleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Nunago zer larretan ure peleko hartzaina, mendie... Tira, eta Xabier Lete entzuten ari garen bitartean, oroitaraziko dugu bihar Kursaalen, bi emanaldi izango dituzuela, Xabier Lete in memorian herria urraturik ikuskizunarekin bihar Kursaalen bi aldiz, eta ondoren Euskal Herrian zehar ere bai Getxon abenduaren 13an, Gasteizen abenduaren 26an, eta Euskaldunan urtarrilaren 9an, eta igandian, ETV baten, gabeko 10:30 Ni naiz Lete dokumentalaren estreinaldia izango dela.